hombre, Joseba hemen gauzai. No sari esartu honde ba. Bueno, ni koldo naiz, bertoko sukaldarize. Eta ni Luiskar, beran lagune, esatiles, bai usaba. Bueno, hori esaten da bai. Zeu zer prestatu bidu gaur, no? Bai, zeu zer miko derak zeu zer politxe eta guztuak ube. Mugarra Bilbon. Venga, barrura! Mugarra jatetxea zabaldu zen oin dela 30-35 urte. Da eskolatik urten da geu, ona hasi geure ibilbidean. Da oin dela 3 urte, beste proiektu bat eitxe. Oingo mugarra zer dakon berezia, dakola denda bat alde batetik, aukeri emotie pertsonai erosteko hemen eta euren etxean jateko, eta bebai komedora. Mugarra barruen bebai leko berezia daukala ardagoa ez. Carlos, nire sozizue, sumelierra da, dako bodega oso handia, bodega nire uste dut oso berezia. Hementako zuile den die, hemen daku mugarrako plater guztizek, gauze berezi bet da, hau, guretzat, Horrek arrainek zeuk erutzeko etxera, baina prestatu. Imintzezu laba 200 gradotan, 10 minutu pasata gero, okingo zule arraina prest. Ni uste do, dala aukera eder bat. Orain ja faltaten dana da hori plater gozua ikusti ez. Da horretarako, etxuko txagu koldori. Gaur egingo duguna da bertoko platerik eta gehien saltzen dena. Buken zindako platera dela mix mugarra, zatitzen da zatibitzan. Bata, binagretan indako arrainakin, berdela, atuna eta salmoia iduzoekin. Eta beste bat da, gatz eta azuketan indako beste arrainakin. Salmoie, eskrei makaiaue eta atune. Osagetzen dugu horizua, binagreta bat, berakatz gatz bat, perrezila, goma guakame eta berdura batzuk eskabetzauta. Gero dugu hogi bat oraldizak inindako, etzen duguke pasta bat eta aukinari motatzago pasta hori, gero berak etxeko gize, gerutzako. Eitzen dugu, temporadan nire gauten dizen gauzak, inoiz eten du aldatu antxoak eta berdela, beste batzuetan itzen dugu isokine, edo beste gauza batzuk, azkenin eitzen da, aprobetxa, itxasuz denporak ekartzen dugun arrainak eta, horrek ipini. Motilak, antxo hasiko gara montatzen platera, berdela ipiniko platerian, nik akordaten naiz lekitxo neoten ginean pasi eta portutik eta berdelak eta askotan pasa itazonten ondotik eta jentik esaten da, poltsarik edo gozu, ikarri hauntxe mongotzute batzuk eruteko etxera da. Salmoi hartuko dugu eta ipiniko dugu, bebai, onduen, hau etzen da trankitakil ipini, atun hartuko dugu, bebai, gusto pizkatxo bateaz ikusteko altuerak eta koloriek eta oin ipiniko dugu gomagokame pizkat erdizan, hau laguntzeko gero osagai guztitza eri. Gero, eitzen duguna da, gatzetan indako gauzak eta bebai jolastu pizkase daukan testuri, emoten dago jolasteko eta politxo egon ezkero platera, etxetan duzu, ostras, jango neuke, baina gustora inbirda gauzak ipini norbera esateko modun. Oin, izokin ipiniko dugu bebai, ingo dugu loretsu bat, ondo elegante politxe ipinitza, oin gure mankai hau eskrei famatua, ontxe segituko dugu ipintzen barazkitxo batzuk, da laguntzeko gauza bat, mankai hauari gatz pizkatxo bat, bere gatza, eta perrezila. Jarriko txagu alinotxu bat, baina binagretan indako arrainei. Beste arrainei botako txagu horizo pizkatxo bat, eta ja, bukatzeko eta laguntzeko oraldizen ogiza. Hau da platera. Venga, Joseba, hemen gauz, mugarretik. Venga, hemen dago zu, gure mis mugarra. Badakizu, gauzeraz, zeure zain itxaroten,